Bilbon erroldatutako amairu eta amasei urte bitarteko gazteek YouTube errizateko iru ikastaro izango dituzte aukeran ekainean. Bitu berrizeneko egitasmoaren barruan, Bilboko Udalak eta Azkue Fundazioak elkarlanean bultzatutako ekimena da, eta ekainaren hogeita bostetik hogeita sortzira bitartean egingo dituzte saio horiek Bilboko Euskararen etxean. Bituber egitasmoaren helburu nagusia da euskarazko bideoen sorkuntza bultzatzea eta horretarako formazio saiorietan YouTuber plataforma zer den eta euskarazko bideoak sortzeko, editatzeko, produzitzeko eta postproduzitzeko gomendioak eskainiko zaizkie gazteei. Ane atxutegi YouTuberrak gidatuko ditu saioak, ikastaro praktikoak eta divertigarriak izango dira. Bi eguneko eta launa orduko ikastaroak izango dira, lehenengo saioan gazteek YouTube kanala zer den ikasiko dute eta YouTuber ona izateko gomendioak jasoko dituzte. Eduki, maiztasun, eredu eta genero kontuak landuko dituzte. Horrekin batera, grabak eta onak egiteko gomendioak ere jasoko dituzte eta saio amaieran nork bere YouTube kanala sortzeko aukera izango du. Bigarren egunean, bideoak grabatzen, editatzen eta kanalera igotzen ikasiko dute gazteek. Gainera, Twin Melody aizpen esperientzialen eskutik ezagutzeko aukera izango dute. Ikastaro horietan izena emateko epea zabalik da ekainaren sortzir arte, ez aztu formularioa betetzea. Formulario bera eta ikastoren inguruko informazio gehiago eskuragarri duzue azkue fundazioa satarian, betuber izeneko sarreran.